lehenengo 4 problema egingo ditugu. Eta hauetan eskatuko digute. Edo osoa, edo zatia, edo eunekoa. Orduan, jarriko dugu beti osoa eta zatia hauetan. Eta erauntara erresago egingo zaigu buruketa. Datuak jarri ditut, 750 plaza daudela, 160 libre, eta galdetzen digute ibilgailu kopurua. Orduan, esan badugu osoa zer den, eta zatia zer den. Orduan, osoa zer dira, plaza kopurua, ez da? Osoa da plazak. Kopurua. Eta zatia, zatia da galdetzen digutena, ibilgailu kopurua. Ibilgailuak. Ibilgailu kopurua. Orduan, bi hauek baditugu. Orain, jarri bat dugu, goian proportzioa. Kontuatzen bazate, 160 da libre dagoena, honek ez du balio. Jarri batko dugu beste proportzio bat. Jarri bat duguna da, ibilgailu kopuruana. Orduan, galdera da, 160 libre bali badago, zenbat daude okupatuak? Beste guztia. 100 arte zenbat falta da? 40, ezta? Orduan, 140, zer da? Okupatuak daude. Orduan, 140 okupatu daude, zenengatik? Ibilgailuengatik. Orduan, hau da guk erabiliko duguna. 140. Orduan jarriko dugu osoa, beti bezala 100 da, eta zatia 40 kotxe. Orain behin dezakegula. 750 zer da, osoa edo zatia, osoa, plaza guztia. 750. Eta isa izango da zatia. Orduan, nola beti den proporzionaltasun zuzena, bidertu behar dugu horrela. Isa izango litzake 750 bider 40, zati 100. Orduan egiten dugu biderketa hori. 750 bider 40, zeroak gorreite ditut. Hor, bi zeroak tasa ez biderketa egiten. Lau bider bost, 20, bi eurako, 7 bider lau, 28, eta 2, 30. Horren, hau da atatzen zaitena. 0. Eta horren, leheno ikusi dugun bezala, berdina baina, ni zeroak kenite ditut. Edo nebada, koma mugitzen ezkerretara. 300. Horren, emaitza, izango dira, 300 ibilgailu. Horren, guazen bigarren problema egitera. Bigarren honetan, ditugu, 280 euro ordaintzen dula alokairuan, eta alokairua dela soldataren 130. Eta galdetzen dute soldata. Bueno, zer galdetzen dute? Osoa edo zatia. Hoi da, lehenengo argitu behar duguna. Alokairua izango da, zati bat soldatarekin lortzen delako, janari erostea eta bestelako gastuak ordaintzea. Eta aurreztea, neurri batean ere, bai? Orduan, hasi gaitezen. Osoa, orda izango da osoa, soldata. Eta zatia, alokairuan. Orduan, 130 hau zer da? Osoa, 100 baldin bada, guatu zaitezte, 100 beti da, osoa, zen bada zatia, 130. Ja, proporzioa jarria dugu, horren bete egin bat dugu. Alokairua, 280, ez da osoa baitzik zatia. 280, orduan osoa. Orduan, problema honetan, da aldeantziz, zatia ematen digute eta osoa aurkitu behar dugu. Orduan, egingo duguna da, izango da, isagatik, bidertu iten da, 280, bider 100, eta zati 30. Orduan, egingo duguna da, hemen 3 jarri, 2 3, eta zatitu behar dugu, 30-ekin. Errexena da, kentzen du 0 bat, eta egingo dugu zatiketa arruntu bat. Horrela, 4.000, zati 3. Zenbana, bana, soberatzen da, orduan, 6, 0, eta 2 0 ditugulako, 1, 2. Soldata da, soldata, 1.600 euro. Ulertzen ez duten bezala, osoa izango da, handiagoa. Orduan, alokairua 280, problema ondo egina dago. 1.600 soldata izango du. Guazen hirugarrena egitea, oraingo datuak guazen ikustea. 180 matematika azterketa gainditu du.
115 ikasle dira, gainditu dutenak. Eta galdetzen digute zenbatek egin duten azterketa hori, zenbat ikasle dira. Orduan, jarri dugu osoa eta zatia, eta zer da osoa eta zer da zatia. Bizet, magnitudo horiek asmatu behar ditugu. Argi dago, zatia zer den gainditu dutenak, ezta? Ikasleak zenbat gainditu duten. Eta osoa zer da egin dutenak. Orduan, osoa da egin duten eta gainditu. Hau da, ikasle kopurua egin dutena eta gainditu dutena. Ze egin dutenak batzuk aprobatu dute eta beste batzuk ez. Bi zati izango dituzke osoak. Orduan, jarriko dugu, 100 egin baldin badute, 100 da beti osoa, 92 gainditu du. Orduan, zer da galdetzen digutena osoa, zer da gainditu dutenak, 115. Kaso honetan ere, lehenko problema bezala, zatia ematen digute eta osoa behar dugu. Orduan, kaso hauetan, zer gertatzen da? Zatiketa zailago izaten dela, ikusi zazue. Ibar da, diagonalean bidertu, 115 biderreun, zati 92, eta biderreun egiterakoan, bizero erainzten dizkiogu, 92. Ikusten dezu bezala. Hemen, oso ematen digutenean eta zatia aurkitzeko erresagoa da. Zatiketak dira zati egun. Baina hauetan, da zati 92, zati 96, da hona. Horan bazen zatiketa egitean? 0-0, 92. Bueno, gordoan, lehenengo, bana izango da. 2 bider bat, 2, 3, behatzi bider bat, behatzi, hemen, 2 sobera. Jartzen dugu 0 bat. Orduan, hemen, 2 naz, 3 naia pasingo gera. 2 bider 2, 4, 6, bat gurako, 18 eta bat 19, 4. Orduan, guazen gure gora. Hau, jarriko dugu, 5 na. 5 bider 2, 10, bat gurako, behatzi bider 5, 45, eta bat 46. Orduan, 125 da. Emaitza, osoa dira, 125 ikaslek egin dute. Hora izango zateke. Guazen, laugarren egitea. Laugarren problema hontan, eunekoa galdetzen digute. Aurretik, galdetu digute zatia, osoak eta bar. Eunekoa kalkulatzeko, beti bezala jarri dugu osoa eta zatia, eta hasiko gera. Batetik, zenbat balio dut txabarrak. 60 euro, 58 ordaindu dut. Eta galdetzen dute, deskontua. Orduan osoa zer da? Osoa da, balio duena. Balio du. Eta zatia da, galdetzen digutena, deskontua. Hasiko gara. Zenbat balio du 60? Eta orain, zenbat da deskontua? Zenbat deskontatu diate? Zer egin behar dut? Kenketa bat. Egin behar dut dugu kenketa bat. 60, ken 58. Geditzen ezkit 12. Orduan, deskontua dira, 12 euro. Eta orain dator, eunekoa. Zenbat deskontatu diate? Jarri badut, 100. Eta nun, 100 jartzen da. Beti osoan. Hora jarri dut hemen 100, eta hemen isa. Orduan, monta, egin behar dugu. Beti bezala, isa berdin, 12 biderreun, zati 60, egot biderketa, bakizuen, koma bi mugitzen dela, orduan, izango zateke, 1000 zati 60, kentzen dut. Bizeroak, eta horrein zatiketa ingo dut. 190, zati 6. 6 bider bi 12, eta 0 bat. Hogei. Orduan, erantzuna izango litzake. Deskontua, 120 da. Eta horrela bukatzen dugu, lehenengo problema zatiek. Eta orain, bigarren problema mota izango ditugu. Euroekin sartzen direnak, igokuntzak eta jetxierak. Gero arte!